Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Apirila euritzu, urtea ogitzu. Edo eta apirila euritzu, urtea garitzu. Abantzi joaten da apirila. Eta atzean itxi dugu iaia. Aurrez aurre maiatza. Baina sasoian sasoikoak hortik gure ezaera zaharrak. Eta sasoian sasoikoa dinogunean gaurko gaia be aurkeztu gurako geunke entzule. Hementxe Bizkaia Irratiaren sintonian eta Eusko ikaskuntzaren saioan. Alantxe egiten dugulako hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan. Ez gaur ez da gitxiago izango bagatoz gonbidatu eta guzti gainera. Eta gaurko gaia zein dan? Hauxe, komunikazioaren historialari elkartearen 20. biltzarra. Bilbon hementxe egunotan egin da hau biltzar hau. Bilboko Bidebarrieta liburutegian. Eta horko kontu guztia gure gaurko konbidatuak dakartzkuz. Bai, gonbidatu eta guzti etorten gara beti. Eta gure gaurko gonbidatua Jotxo Larrañaga Zubizarreta da. Jotxo Larrañaga, ondo etorri zelan zagoz? Kaixo, arratsaldeon, ondo semierko. Horrek asko balio daua, Bueno. gaur egun. Komunikazioaren historialari elkartearen 10. biltzarrak batu gaitu Eusko ikaskuntza honetan. Hauxe da, gaur jorratu edo zeuzelan esateko azur maminduko duguna. Eta atarian esaten izan dugu alkartea bera ezagutu gura dugula. Horretarako zeure laguntzea beharko geunke. Lagunduko dezkuzu ezagutzen? Bueno, bi hitzetan esateko, zeurako elkartek historia luzea eukitzen dute, baina kasu honetan 10. kongresua izan da, gutxi gora bera ataralik kongresu batetik bestera urte tardiko tarte egoten da. Beraz, 15 urte dituen elkartea da, eta hau Espainiako estatuan dauden hainbat unibertsitateko historialari eta komunikazioen historialarien elkarte bada. Beraz, esperientzia badu eta orain tokatu zaigu hemen antolatzea, Bilbon antolatzea, eta UPU-n gauden komunikazioan eta historia sailekoek egin dugu bat hau zer egiteko. Eta hemen parte hartzen dutenak dira, batiz bat sozio esango duke bazkide veteranoak, hor maietan da parte hartzen dute, eta gero komunikazioak egiten dira, jende gazteak, profesorek eta egiten dutena, eta kongresu bakoitzean egoten daulako gai bat, eta guk aukeratu dugu Euskal Herriko edo Bilbo inguruko zehari hartuta, realitate hartuta, igaz hobeto esan da Joan mendeko gizarte industria hortatik, informazioko mundura, pauso hori edo horko azerketa bat egin nahian, eta hori da zera, asuntua. Baderitzazu, berehala sartuko gera gaian bete-betean eta gonbidatuak aitatu gurako geunkez. Baina hori baino lehenago, arte bitarte, kongresuaren koordinatzaile zaren ezkero, eta horrez gainera Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle, sartu urtena egin gurako geunke unibertsitatean. Osasunez zelan dago unibertsitatea, aste santua, eta gero ostean udako oporrak etortzen dira, beraz ikasturtea iaia amaituta izango geunke. Bai, iaia amaituta. Bueno, aste santuan danek esaten dute hezkuntzan da irakasleok oporraldi luze egiten ditugula, baina aste azkenea arte birtze hemen gaude, lanean. Gero Pasko astea disfrutatuko du, hori egia da. Eta, bueno, osasunez Euskal Unibertsitatea nola dagoen esatea, bakizu, hau enpresa oso handia da,
Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako hainbat fakultate diferente daude. Eta, bueno, nik geure zientzi komunikazio eta ze aldetikan, gizarte zientzien aldetikan, begiratuta, esan gainke, bueno, pixkat Boloniaren inguru horretan gabiltzala. Aldaketa undietan bai. Baina ez bakarrik ikasleentzat. Ikasleek beraien iritzia kontrakoa edo aldekoa eman dezakete eta era batera edo bestera, baina irakasleuntzat ere aldaketa undia datoz metodologia aldetik eta orain arte dozentzia ulertu izan dugun zera horiek asko aldatuko dira. Zelen, jo dezagun, ekainiekin pentsatzen gendu, ni neu ikasle nintzanean behala esekiten nuen, eta, gehiago gutxiago, hor aste santutan aste ginen zaiten, gehien bat poliatzen esaten genduna, eta, gero paguitza bere abilidadekin, aprobatzezun bere gaia. Da orain berriz, hasieratik irakaslea berak ere, gaia, egin behar du preparatu, zatike, eta bakoitzaren ebaluazioaren jarraipena, eta askozaz individualizatuko da, eta jarraipena ere egingo da, eta orduan bai ikaslentzat eta bai irakaslentzat aldaketa handia datoz. Era horretatik behiratuta nik gauza gona ikusten dizkiot. Gero beste hau da, filosofia nolakoa dan ikerketa aldetik, eta enpresaek muturrez hartzea edo harreman gehiago ukitzea unibertsitatean, ze ikastu behar dan, horrelako harreman horietan, hor gauza asko dago esateko. Eta justu baina kongreso honetan, udane, esango dizut, lehenengo hitzaldia hasierakoa emango du Glasgowen profesore dagoen Philip Schlesinger jaunak, eta horren gaia da gaurko gizarten intelektualaren edo ikertzailearen papela. Eta aipatzen du, Bolonia alde batetik oportunitatea izan daitekela, eta beste aldetik bere zea batzuk ere baditula. Bere ertzak eta galdera batzuk egin beharra, privatizazio zea horretan, nora joan behar dugun, eta interesante izango da hori ere. Gainera aldaketa horrek laster etorriko dira, eta zeuk dinozuna, ez da irakasleok be ikasten zabiltziela, azken baten Europa osoan egongo den sisteman sartzeko. Gaina probaten gaude, esan ditut, hau sartuko da, hemendi bi urtera, baina gaur ja ematen ari garen metodologia, eta orain 3 urte ematen genduena, zeikusi gutxi dauka. Behintzat, erraminta aldetik eta, ez da egia zuriti beltzera pasatu behar degula, baina emateko era eta ikaslekin harremana, eta beste danontzat zeu izango da lan gehiago, putxinez bentzat aurretik prepatu garra eta horrelako zera Hori da gainera pilpilean dagoan. Kontua baina orain, kongresoaz egin gura dugu berba, ez da? Komunikazioaren historialari elkarteren 10. biltzar edo kongresu honetaz. Baina hemen giltzarri batzuk egoten dira, eta sarritan komunikazioaz beste barik egiten dugu berba. Jotxo, nik uste dut dakienari itaundu behar jakola, ezate baterako komunikazioa zer dan? Komunikazioa da konzeptu bat, nik uste baina gaur asko hitz egiten dela, hortaz, ez bakarrik unibertsitate aldetik edo hezkuntza aldetik, baita enpresan ere egozentukitan gaur oso modan dago, ejecutibo mailan eta ardura daukanen artean da, zenbat bilera eta zenbat zer egiten diran, komunikazioa derrigorrezkoa edo behintzat kontuan hartzeko elementu importante badala, jendeak ere zea batekin, animo batekin eta entusiasmo batekin lan egiteko, eta hor filosofi bat ari da praktikan jartzen, baina hori dator baita ekonomiaren munduan itxatzita. Beraz, erlazio personalak eta kapital humano esaten dan hori, eta guk komunikazioa beti ulertu izan dugu enpresa moduan komunikabide bezala. Oin, komunikazio zera esparru oso zabala duka, gizarte osora edatzen da, eta, pasatzen dizuen moduan, zean ere, enpresatan ere asko hitz egiten den gauza gara bai.
Beste termino bat eta hau begiltzarri dana informazioaren gizartea da. Bueno, informazioa, ez nahizamen teorizazio kontuetan sartuko, baina informazioa izango litzateke guretzat komunikabideek transmititzen dutena edo euskarri bezala erabiltzen dutena beraien produktua helarazteko, ezta? Ba, herritarrei edo ta hori aldatu da asko medioak aldatu dira, interneta erabiltzen hasi garenetik eta webguneak eta interneteko atariak hasi direnetik aldatzen hasi da informazio beraren transmititzeko era hori. Eta hemen guzti honetan kongresua agertzen jaku, Arion Eritziraka, nondik nora dator eta koordinatzaile zaren ezkero berriro dinogu, hau kongresu hau, utxune bat betetzera dator, behar izan bata, aldaketetan alkar hartzea komeni da? Bueno, hemen kongresu bat egiten danean, egia da, nigoratzen nahi zau preparatzen hasi aurretik, orain urte terdi, Valentzian egon ginen, eta han egintzan gaia zan errepublikaren inguruan, ez da, republikanismoaren inguruan. Eta orduan planteatu zen, zintokitan egin eta zekai, da han erabaki egin duan, Bilbon egitea, bueno, tokatu zen, eta alde batetik oso gustora gaude hori antolatzeatik, da beste aldetik gogoarekin kongresoan oso amaituko, noski. Baina, ze aldetik, titulu aldetik, ba oso egokia ikusten genduen, komunikazioaren historia aldaketa gizarte industriala guk ezautu duna eta oraindik pisu handia daukena, hortik informazioaren gizartera, ezta? O zerbitzuen gizartera eta hori dakarren aldaketekin. Eta, karo, Bilbo horretarako ba oso toki aproposa zan. Eta orduan, ia guztiek ados zeuden hortarako, bueno, erabaki hori hartzeko. Eta orduan induguna da, lau maitan edo egituratu kongresoa. Eta maila esaten denean, esan nahi du gai aldetik, lau gai diferente hartzen direla, titulo orokor horren azpian, eza? Da bata da, masa gizartea esaten dena, sozial masas, edo industrial gizartea, bai? Eta, karo, zupentza Bilbo, meziaren gizaldean, hemen minak eta hasi zanean zer egite industrializazioaren gorakada eta tosonoz sortu zanean, da boluetan ere sortu zanean, Gipuzkoan ere hainbat tokita industrializazioa berpizten hasi zanean, eta hortik, hor komunikazioa, komunikabideak, hor komunikazioa eta informazioa nola ulertzezan, eta gaurko gizartera, ez da bakarrik aldatu komunikabideak, edo baizik gizartea bere aldatu da. Eta orduan, zera horretan, lehenengo pausua izango litzake edo maila zerana, garai hartan, zakutuk emeretzi oigarren gizaldiko gaiak, eta hor, daude aditu batzuk, alde batetik, lehen komentatu dizute bazkide fundatzaileak edo veteranoak zirenak, horiek pauta ematen dute, urte gehien dedikatzen dienak hortara, eta gero mai bakoitzari irakasle gazteek, esango benduke, ikertzaileek, ezartzen dizkiote, guk esaten duguna komunikazioak. Eta komunikazio da, lan bat ikertu, eta hori txuku presentatu, eta hori gero ebaluatu egiten da, eta ontzat ematen baldin bada, hori jo kongresuan jartzen da. Orduan, lau azpigai horietan, bat lehen aipatu dana, gero bestia, sartu nahi izan dugu, teknologi berrien kontua, interneten internetek ekarri duen aldaketa, eta hor, ja ikusten dugu 10 bat urte jotzen da, 10 bat urte edo, hor erabilpena, interneten erabilpena, eta horrek, ja historia bat sortu du, eta orduan horren inguruan ere, eztabaida adituen partetik, eta komunikazioak. Gero, hemen egiten dugulako, Euskal Herrian egiten dugulako, eman diogu 3. azpigaiari, olako izena, komunikazioa, kultura eta identitateak, bai? Eta, hor komunikabideak aztertzen direnean, ez dira berdin hemengoek izatea edo Kataluniakoek izatea edo Madrikoek izatea, orduan badauka bakoitza bere
ikurra edo identialdetik zera bat, ez? Azterketa egiteko modua. Hor ere, jende asko presentatu da gai horretara. Azkena, pixka bat, ez dakit azuna edo zer esan, historiografia esaten dioguna, hori da, zer idatzi dan eta nola idatzi dan, ez? Liburu publikatu diran liburu guztiak, eta horren azterketa egitea. Hori da pixka bat, hola, historialari asko gustatzen zaien gai bada, eta oinarrizkoa da oso, baina, bueno, ez dauka horako erakargarritasun zeharik, ez da, mediatikurik, eta baina beharrezkotzat ikusten gendu, da hori laugarrengo gai bezala sartu dugu bai. Lau gai edo atal izan dozuez, baina beti be, eta ondo esaten izan dozunez, industria gizartetik informazio gizartera egiten gabiltzan saltu honetan, ez da horren inguruko hausnarketak eta ikerketak izango dira, horretarako hainbat kide, azaldu dozu gitxigora berako baten kideak zelan aukeratzen diren, zelan joaten dan prozesu hori, baina hemen azpimarratuko geunkena jotxo, oker bagen behitze zuzendu zera lizateke, ez da, Euskal Herrian egin arren, beste hainbat lekutako gonbidatuak izango dozu ezala, beraz hemen kontraste bat dago, parekatze bat dago, hemen sare bat dago azken batean. Bai, bueno, lehen komentatu izute, eskartea bera sortu zen, alako unibertsitateko irakasleen eginaz edo eraginaz, eta orain ikusten da, hoiek inguruan ere irakasle gazte batzuk dituztela beraien unibertsitatetan, eta bakoitzetik, nagusi edo jefia segun zer ikartzen duen, gazteek ere usaindu egiten dute edo hortik jotzen dute askok, eta? Eta hori ikusten da, eskolak sortzen dira, eta esatuetarako Katalunian eta, kasu honetan Valentzia inguruan ere, Barcelonan da Valentzien hor zea potente badago, historialarien talde potente badago. Gero, Madrien ere bai, Konplutenseko zeran. Malagan ere badago, Malaga eta Sevilla arteko zean, Andaluzian, eta gero, zer esanik esamen Euskal Herrian, eta zeare bai, Galizien ere bai, Santiagoko eta Bikoko unibertsitatean. Orduan, bai mailetako aditu horiek eta bai gero ikerlari gazteek, osatzen dute, esango duke, arbola nagusia eta gero landareak, ez inguruan dauden zeak. Eta kongreso pixkat balik izaten dute, ze osasun duen zera horrek, ez baso horrek, ez? Ze urklase dagoen, eta landare ondo atorren, eta, pixkat hori neurtzeko izaten da, eta era horretan neko gustora gaudez, irurita zazpi presentatu dira, eta, generalian numero hori ez da betetzen da gaina elkartea, ez da esango duke ez garestia matrikula aldetik, eta olako komunikamen aldetik ere ez dugu olako zerik egiten, eta barrura begira egiten dugu gauza neurtu bat, geure zeako, eta, nahiko ondo zein de dagoela uste dut. Neurria ondo hartuta eta emankorra dela. Eta emankorra kaso hau omenaldi hau behi izango da, kongresuak Manuel Tuñón delara historialari ezagun eta ospetsuari egin deutzon edo eskaini deutzon omenaldia, ez da? Bai, Manuel Tuñón bera izatez etzan hemengoa, baina gero gerraren ondoren da esiliatu zen Parisea, hau komunista izan dakoa da, eta, hasieran ibili izan horre historialari utxa izan baino lehenago, bazituen beste bizibide zera batzuk, baina gero Parisen egontzan, historialari Pierre Vilar, historialari famatu batekin, eta are sartu zion grina, eta gero ontzan hau Padeko unibertsitatean, Ipar Euskal Herrian duten unibertsitatean, Bordela eta Pabe dira, eta hor egontzan, horrek sortu zuen orduan, Franco demoran,
sortu zituen alako, jardunaldi edo bilgune batzuk historiaren inguruan. Eta berau kazetari moduan ibilikia izan dakua da, revista askotan da idazte zuen, eta hor historia komunikabide aldetik eta aztertze zuen berai. Eta horren inguruan sortu zuen hor jardunaldi zeak, eta jende asko ni neu historia lizintzetua naiz, eta egoratzen naiz nola jute ginen, pabera, hartu kanpina den da, eta jute ginen nola ikasle talde bat, eta guretzat izatezan tuñoni entzutea eta hengo jende ospetsuan itzaldiek entzutea eta oso izatezan, ez da? Erakargari izatezan. Eta gero, ari horretan, tuñon bultatu zanean, ona etorri zanean, hemen hasi zen klasik baten, UPU-en, eta hemen sortu ziren, 85 eta 88an, sortu ziren lehendabiziko, segunduke horako, kongresuak, ez? Eta orduan aztertze ziren, prensa meziaren gizaldian nolakoa izan zan, Georepublika garaiko kongresu bat ere egon zan, horre Carmelo Garito nahindia izan zan, oitako zera bat, fundatzaile oitako bat, eta amengo historialari batzuekin sortu zuen da. Hoiekin batera, berriro, esango ginduke, etorri garela 2009 urte hontara, ekipo bat egin dugu, berezko zera bat izan da, garai baten hori biltzezina, batu gara, eta, kongreso hau sortu dugu, tuñoni ere, azken batian omenaldi bat eginez, eta azkeneko konferentzia, historiako saileko Felix Luengo zuzendariak bere figura ipatuko du, eta hori da, bere omenaldiaren partea. Kongresuaz eta uinen bidez berba egitea ondo dago, zalantza barik, honen inguruko informazioa Eusko Ikaskuntzaren bidez gustura zabaltzen dugulako, baina entzuleren batek jotxo informazio guzti hau eskuratu gura izan ezkero, badaukazua interneten atari bereziren bat oneri eskenita, eta geratuko da hau guzti hau jasota suposatzen dut txosten baten bidez akazu? Kongresu guztietan egiten da, aktak esaten zaien zera da, ez da? Kongresoko aktak. Hori, orain arte egin izan da, liburu batian obitan bildu izan da, eta oraingoan egin duguna da, bai ponente adituen testuak, eta komunikatzaileen testuak eta sartu ditugu, eta gero webgunean sartuko dugu, noski, hori zea guztia. Eta webgunea, aprobetxatzen dut esateko, erderazko helbidea dauka, bikoitza, amarkongreso ahc.es. Eta hor, ikusiko duzu, komunikaziones, ponentziak, edo inskripzioak, edo programa, edo hor dago informazio guztia sartuta. Zarean sartzea honena, eta zareak harrapatzea. Hau ez da lehenengo kongresua, ez da azkenengoa, be? Eta hau 10. baldin bada, lehen komentatu izute oso neurriko kongresua dela hau elkartearentzat, eta elkarteak egiten du, bere batzarra egiten du kongresua danean. Ez du aparteko batzar bat egiten da gero aparte kongresua. Horrek izan nahi du, inkluso gaztu aldetik da neurtutakoa dela, eta kongresu egiten danean, erabakitzen da, bakoitzean urrengo kongresua noiz izango dan. Ez dakigu, edo Barcelonan izango dan, berriro, zean ere eginda dago, edo beste ziude bat bazagoen, Salamenka usteo zala bestea, eta hori irabekiko deu, otairuan lehenengo egunien ekaberan egingo dugu zera, batzarra, eta hori izaten da, ekarku aldatzeak, eta urteroko dirukontuak, eta urrengo kongresua gaia, eta nun izango dan, gero taldea antolatzailea aukeratzen da, eta gero batzorde bat izendatzen da, zientifikoa, pixka bat kriterio akademikoak eta ze egiten dituena. Ondo, jakingo dugu hori guzti hori, hartuko dugu harturea, horren barri izateko, baina horrengoz, Jotxo Larrañaga Zubizarreta, eskerrik asko, geure sintonian izatea gaitik. Zeuei eskerrak eta urrengo arte. Alan bedi. Bale, agur.
berri eta sasoiko lagunok. Mundua oskatzeko maneran parataide garelari. Zuekin batera aurkitu nahi nuke, gure izen zen zueder galdua. Zogak okerreko eskaileatik, igonez garen onaino. Gure arabaso zakarrei, gure hizkuntza baztertuari errepatzen badiogu. Badirudietzugula berriez, sasoi ez nintzaira ez kantarik, eukasmatu duguna baizik. Den errua. Agian geuria da eta urrutiago joan gabe, geure buruaren aurka ekin beharko dugu. Karradia baino zapalako eta leio txizika zabaldezaun leio alma baino zapalago kanta dezaun jaska kantu bat. Kanbarako botila utxak zaborretara, eta olor eta iargi eta ezpilu eta begi eta mez eta izar eta bihotz dekoratibua. Eta muetatzen zulako errimak zaborretara, hasti dezagun hausado mizkigu beharate. Alza dezagun maldarik malda, gure goguaren bandera baldaraztua. Kantuak ez dute usaldatzen, kantuak ez du inor fanatiko bihurtzen. Kanta diezaio jaska kantu bat gure aberriari. Ainakin dezagun ariketa, gure aberri eta sasoian tankeako soinuak aurkitu arata. Munduarekin, mendearekin, jendearekin nahasteko modukoa. Musika egitea ez da gauza izela, soinua berregitearen joko utsala, gogoetarik atzeko manera emendatzea. Obra imperfektoa gehienik, eman dezagun limona prestatzea bezain, ekintza humano eta mina dela. Kanta diezaio jaska kantu bat gure aberriaren jaska utsari. Kanta diezaio jaska kantu bat gure aberriaren
gatazka utzari. Eta sasoiko lagunok mundua oskatzeko maneran parataide garelari zuekin batera aurkitu nahi nuke gure izen zentzu eder galduan doktak iokerreko gaileatik igonezkaren onaino